asmoa eta ikuspegia, nola baitze. Gogoaren arabera aldatzen zait ikusten dudana. Pesoak esaten dit, ikusten duguna ez baizik, garena ikusten duguna. Zurturik jabetzen naiz gogoaren botere infinituaz. Ikusten ditugun gauza guztiak gugara funtsean. Gogoz bizi nahi dut, jarreraz gainezka egin, argia landatu. Idatzitako aparean agertzen zaidalarik, idazten duguna ere bagarela ohartzen naiz. Argia deitzen den liburu bat idatziko dut.